Gabon da izuela inaut, izan ere hemen datuen salsa honetan askotan datuak oso nahasgarriak gertatzen dira. Halako mendu errusiar baten moduen ibiltzen dira, batzuetan gora, beste batzuetan bera, eta alderdi guztiak espezialistak dira. Bakoitzak nahi duen errealitatea koloreztatzen, baina gu benetan errealitateak ze kolore duen jakin nahi dugu. Eta horren bestez, herrialdeko azterketa bat egingo dugu, eta jakin nahi dut esate baterako datuek Bizkaian zen nolako irakurketa utzi dute. Bai, gako asko eman dira dagoeneko, eta azalpentso bat eman nahi nuke. Hemen agertzen diran datuak dira lau familia politiko nagusiak, gehi, ezkerra independentista agertzen danean, gaur egun EH Bilduko indarrak dira, baina historian zer ez dira beti izan, orduan hoien batuketara agertzen da, eta Bizkaiari dagokionez, aipatuko dugu hor, ikusten dugula, goiko lerro horretan EAJ dagola, eta galeratxo bat eukiarren, gutxi gora bera euneko 35, euneko 40 inguru horretan mantentzen dela gaur egun, eta bere gotorleko egina dukala Bizkaia. Ezker abertzalea, ezker independentista modura agertu duguna gorriz di joan hori goranzko joera baten dago, baina horrendiken tartea handia da, bai? Eta nabarmen geisten ari dena alderdi popularra da, bai? Representazioaren erdia edo galdu. Hori Bizkaian. Bai, Bizkaian. Arabara joko dugu. Okrezpanago Gipuzkoa dago. Gipuzkoa, barkatu, Gipuzkoa. Bai, Gipuzkoan anabasa handia ikusten da hor, edo hiru alderdik edo nagusitasuna eduki dutelako azkenengo urtetan, baina une honetan eta duela urte batzutatik ezker independentistak hartu du indarra eta tartea mantentzen ari da momentuz. Momentu honetan tartea mantentzen ari da eta ez dauka Bizkaian EAJak daukan nagusitasun hori, gertuago dauka EAJ, baina mantentzen ari da modu, iraunkorrean dirudienez. Bizkaian, Gipuzkoan eta honen bestez, Arabari erreparatuko diogu. Araban, ikusten dugu horrelako enbudo moduko bat gertatu dela, eta azkenean, ezker independentistak irabazi baldin badu ere, alderdi guztiak hor daudela. Horrek parekatasuna diraziko dut, ez? Esparru berean daude bilduta denak. Bai, joerak ezberdina dira, aipatu den bezala, goranzko joera bat badauka ezkerreko indarrek, ezker independentistak eta ezker berri horrek, ezker batua eta Podemosek osatutakoak, baina hor lehia handia aurre ikusi daiteke oraindikan Araban. Eta Hego Euskal Herriko mapa osatzeko Nafarroa falta zaigu, beraz, Nafarroa izan da nolabaiz, lehen Joseba Sobrinok egin duen azken aipu horretan, UPNek duen aginte hori ez lukela gutxietxiko, hau da Nafarroaren egoera. Bai, Nafarroan geroa bairen inkognita hori daukagu oraindikan, oraingo hontan ez da aurkeztu, baina hemen Araban bezala baita ere nolabaiteko enbudo joera hori hartzen ari da baita ere, ezta? Euneko 50-aren bueltan egonda eskuina Naparra CDN, Alderdi Popularra eta UPNek edo osatu dutena historikoki, baina egundoko berakada izan du, ziur asko Nafarroako giroak edo bultzatuta, eta ezker abertzaleak gorak egin du, eta baita ere ezker berri horrek, edo ezker estatal, edo lotura estatala dauken horrek, Podemos eta ezker batuak edo, ezkerra, izquierdak zatuko luketena Nafarroan. Eta orokorrean, eta labur bilduz, ze izenburu bezala utziko zenituzke oroar? Bai, nik aipatuko nuke, batipat, gobernu ardurak izan dituzten alderdiek, eduki dutela eragin negatibo bat hauteskundetan.